Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Itsaso eta ozeanoetako maren gorabeherek agerien uzten dituzte begi zartzematen ez diren 11 izaki bizidun, izan landare naiz animalia. Ekosistema oso bat ezkutatzen da urgaziaren pean, behin ta berriz egokitzen kanpo zein barne aldaketa faktorei. Nafar gizartea anitza da, horrela onartzen dute bertan bizi diren eragilek. Alta, aberasgarria izanagatik, pluraltasun horrek ez du bizikidetza bermatzen, eta berau baldintzatzen duten bi aldagai nagusi aztertu dituzte, Eusko Ikaskuntzak Nafarroako gobernuarekin sinatutako hitzarmenari esker burututako aniztasunaren kudeaketa demokratikoa Nafarroan bizikidetza proiektuan. Txoli Mateos, talde eragileko kidea. Hasteko esan behar da bizikidetza kontzeptua bera esangura askotarikoa dela. Erabiltzen den testuinguru sozialaren arabera eta hitz egiten duen pertsonaren kokapenaren arabera. Horrek esan nahi du partaide guztiek ez dutela modu berean ulertzen bizikidetza, baina hala ere gutxieneko adostasunetara heldu da, batez ere bizikidetza zer ez den zehaztean. Hain zuzen ere, bizikidetza berak barne hartzen duen konplexutasunari erantzunez, proiektuan ordezkatuta azaldu dira Nafar gizarte anitzeko hainbat eragile. Urte batzuk atzera, posible ez litzatekeen marko edo testuinguru bat ahalbidetuz. Amaia Nausia, talde eragileko partaidea. Nafarroako lurraldea hartu dugu esparru gisa berriro ere, eta 2019an bezalaxe haren aniztasuna izan da abiapuntua. Eusko Ikaskuntzak egin ohi duen moduan, Nafar herritarren prozesu parte hartzailea sustatzen ahalegindu gara. Nahian aditu diren hainbat pertsonaren gogoetatik abiatuta. 2020an zer aurrera eramandako ekimenak ondorio interesgarriak utzi ditu etorkizunera begira lantzen jarraitzeko. Bizikidetza eztabaidaren erdigunera ekartzarekin bat horri neurria sartzea izan da erronka. Julen Zabalo, proiektuaren zuzendaria. Balio moral bat da bizikidetza. Bai noski, bizikidetzari zentzu positiboa ematen zaion neurrian eta hala gertatzen da gehienetan. Ez dakit ezinbestekoa den, baina Nafarroa moduko espazio politiko batean hain giro gatazkatsua agertzen denean, orduan bai ezinbestekoa izango litzateke. Bizikidetza kultura demokratikoarekin lotuta joaten da, baina bereizketa egingo nuke. Alde batetik kultura demokratikoak aniztasuna, diferentziak edo pentsaera desberdinak modu onargarri eta arautu batean bideratzen lagunduko gaitu, baina ez gehiago. Bizikidetzak ordea apur bat harago joan nahi du. Bizikidetzarekiko eragile bakoitzak izan dezakeen ardura neurtzeko ezinbestekoak dira horien belaunaldia eta bizikidetzan duen kokapen sozial eta politikoa aintzat hartzea. Horiek horrela, nazio identitatearen kontzeptuak leku hartzen du, naiz eta euskararen gaineko jarrera gailendu ardatz gisa. Txoli Mateos. Adostasun bat aurkitu dugu. Euskarak aitortza eta babesa behar ditu administrazioaren aldetik eta oro har Nafarren aldetik. Hortik aurrera lau pentsaera mota edo aurkitu dugu. Batzuk mesfidati dira euskararen inguruan hartzen diren neurriekin, euskara ez dakitenen kontrako diskriminazioa ekarri lezakeelako. Badaude guztiz beste muturrean uste dutenak euskaldiztunak bigarren mailako nafarrak direla, horrela direla tratatuak, euren eskubideak etengabe murriztuta ikusten dituztelako. Hirugarren sektore bat ere dago, D eredua zabaltzearen aldekoa, baina batez ere aniztasun kulturalari zor zaion errespetuaz daude kezkatuta. Eta azkenik beste sektore bat identifikatzen dugu, euskaltzalea da hau ere, baina oso arduratuta agertzen da euskararen aldeko jarrerek zor lezaketen gatazkaz. Nafar izatearen harrotasuna izan da eragile guztiek edo gehienek adierazi duten gakoetako bat. Identitatearen sentimentua izan daiteke agian Nafarrak elkartu ditzaken lanlerroetako bat. Horrela, zerk batu ditzake Nafar herritarrak galdetutakoan, ondorengoa adierazi zuten.
Julen Zabalo. Elkarrizketatu ditugun nafarrek uste dute Nafarroa oso anitza dela, baina baita nafar identitate bat partekatzen dutela ere, eta oso harro daude gainera nafar izateaz. Hala ere, pentsatu behar dugu halako identitate kolektiboak ez direla eraikitzen elementu baten inguruan bakarrik, eta bai aldiz askoren inguruan. Hortaz, nafarrak baturik sentitzen dira, baina elementu desberdinen arabera. Ziurra zera da. Eusko ikaskuntzaren aniztasunaren kudeaketa demokratikoa Nafarroan bizikidetza proiektuak bat egiten duela Nafarroako gobernuko bizikidetza, bakea eta giza eskubideen zuzendaritzak bultzatutako bizikidetzaren lehenengo plan estrategikoarekin. Horretan bederen, kontsentsua 100%koa da. Biak ala biak, estrategikoak dira aurrera begirako nafar gizartearen elkarbizitzarako. Jarraituko dugu lanean beraz. Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa.